irabazteko beste aukera bat izaten dute. Aurten, neska eta mutil, 430 kirolari elkartu dira Legution. 25 klubek hartu dute parte, Bizkaitik 13, Gipuzkoatik 11 eta Lapurditik bakarra. Eguraldi hotza, haizetsua eta umela izan zuten arraunlariek larunbatean sailkatze estropadetan, baina igandean giroa portatu zen. Leku haizetsua da Legutioko putzua, baina haizeak ez zuen indar handirik izan eta ateri eutsi zion lehiak irauntzuen bitarte. Arraunerako baldintza ezin egokiagoak izan ziren honen bestez. Larunbatean Arestien esan bezala kanporaketak jokatu zituzten eta igandean izan ziren finalak. Larunbateko 4 ontzirik onenek dominak izan zituzten jokoan eta hortik atzerakoek federazio saria. Eta emakumezkoen haur mailako federazio sariarekin hasiko dugu gaurko laburpen hau. Bizkaiko 3 ontzi eta Gipuzkoako bakarra, lehenengo kaletik Ondarroa, bigarrenetik Kaiku, 3. kaletik Arkote eta 4. kaletik San Pedro Tarra Arraun elkartea. Hasieratik San Pedro Tarrek hartu zuten aurrea eta lehenengo ziabogan 2 minutu eta 23 segundoko denbora egin zuten Pasaitarrek. 2 segundora Kaiku bigarren, 7 Arkote 3 eta 9 Ondarroa 4. 15-16 urteko neskatoak dira, promesa mailakoak eta 1000 metro egin behar izaten dituzte. Amaieran San Pedro Tarrak alde handi xamarra lortu zuen Kaikurekiko 5 minutu 3 segundo eta 97 San Pedroren denbora, beraz Pasaira federazio saria. Emakumezkoen promesa mailan bigarren Kaiku izan zen 6 segundora, Ondarroa 3 13 eta Arkote Plentziako ontzia 4 17 segundora. Iaz Tolosaldeak irabazi zuen Ibaikaren aurretik maila honetan. Eta nola Tolosaldea ala Ibaika aurten ere honenen arteko lehian izan dira. Lehenengo kaletik Orio bigarrenetik, Ibaika 3. kaletik Tolosaldea eta 4. kaletik Getaria. Euskadiko txapela jokoan eta nor baino nor gehiago Gipuzkoako 4 ontzi. Argi dago emakumezkoetan Gipuzkoa Bizkaiaren gainetik dabilela, hori traineruetan argi ikusi dugu aurreko denboraldietan eta beheko mailetan ere antzeko ari da gertatzen. Aurten hala ere, Ondarroa, Kaiku eta Arkote txukun aritu dira gaztetxoen mailan. Ibaika hasieratik aurre hartuta, Biluze ziaboga bakarra, lehenengo kaletik Orio Errenteriarrei eutsi nahian 2 minutu eta 22 segundo. Ibaikak denbora ziaboga bakarrean eta bigarren tokirako lehia estua beste 3 ontzien artean. 4 segundora Orio, Tolosaldea eta Getaria. Bigarren luzean aurreneko kaletik oso estu hartu zuen Oriok Ibaika eta ia aurre hartu zion gainera azken txampan. Estropada bikaina egin zuten Oriotarrek, baita Errenteriarrek ere 4. kaletik. Ez zuen atzean geratu nahi Getariak, zertxo baita atzerago iazko txapeldunak, Tolosaldeako neskak. Amaieran Ibaikak denborarik onena, 4 minutu 58 segundo eta 89 segundu baten alderik ere zen izan Ibaika eta Orioren artean. 72 Errenteriarren alde, Getaria 3 2 segundo eskasera eta Tolosaldea 4 8 segundo eta erdira. Ibaika beraz, Euskadiko txapeldun, emakumezkoetan gaztetxoen mailan. Alde batetik Hondarribia, bestaletik Pasai Donibane eta Pasai San Pedro. Donostia ere ez du urruti, Errenteria erdian dago. Ez du hainbesteko tradiziorik, baina azken urteetan ederki ari dira lanean Ibaika taldekoak. Juvenil mailan emakumezkoetan etzen federazio saririk izan, ontzi gutxi lehiatu dira aurtengo txapelketan. Zuzenean beraz Euskadiko txapelketa haize ere mugitu zen, baina ez zien traba handirik egin ontziei. Lehenengo kalean Ilunbe, bigarrenean Tolosaldea, 3. kalean Ondarroa, 4. kalean Orio.
Iaz Orio izan zen txapeldun Ilunberen aurretik, eta aurten ere biontzie horien arteko lehia izan da. Hala ere, Oriok erraz hartu zituen mendean beste hirurak. 2000 metroko lana izaten dute juvenilek, beraz, 3 Ziaboga eta 4 luze. Oriok 2 minutu eta 15 segundo lehenengo Ziabogan, 2 segundora Ilunbe, 6ra Ondarroa eta 10era Tolosaldea bigarrenean. Erabat hautsita utzi zuen estropada Orioko batelak, 12 segundora utzi baitzuen Ilunbe, 3. Ziabogan 20 segundora eta amaieran 25 segundotik gorako aldea lortuta irabazi zuten txapela bigarren urtez jarraian Oriotarrek. 10 minutu eta 11 segundo Oriok, Ilunbe trintxerpeko ontzia bigarren, trintxerbide batelaren izena 25 segundo pasatxora, Ondarroa 3. 40 batera eta Ondarrutarrek pozarren ospatu zuten 3. tokia, brontzezko domina eurentzat izan baitzen Tolosaldearen aurretik. Azken txampa Ondarroak eta Tolosaldeak eta besoak gora bizkaitarrek. Brontzezko domina lortuta Senegaldar asko bizi da Ondarroan, traineruetan ikusi izan du arraunlari beltza eta emakumezkoetan ere ageri dira arraunlarietako bat, baita patroia ere, eta Oriotarrak berriz ere Euskadiko txapeldun juvenil mailan. Emakumezkoen estropadak bata besteren atzetik bota zituzten, eta senior mailan federazio sarian 3 ontzi baino ez ziren lehiatu. Lehenengo kalean Orio, bigarren kaletik Kaiku eta 4. kaletik Lutxana. Larun batean ez zuten hauek 4 onenen artean sartzerik lortu. Federazio sarian onena Lutxana. Orio bigarren 2 segundo eta erdira, eta Kaiku oso atzean 3. 26 segundora. Dominak eta batez ere bandera jokoan ondorengo estropadan. Emakumezkoetan azkena senior mailakoa. San Juandarrak lehenengo kaletik, iazko txapeldunak bigarren kaletik, Getaria 3. kaletik Ibaika eta 4. kaletik Zumaia. Gipuzkoako 4 batel hemen ere, eta lehia ikusgarria hasi eta buka Ibaika eta Getariaren artean. Getaria Gipuzkoako txapeldun izan berri Ibaikaren aurretik, eta mendeku usaina zuen estropadak, eta azkenean Ibaikak lortu zuen bandera. Lehenengo Ziabogan Getaria eta Ibaikaren artean 2 segundo baino ez Getariaren alde, zertxobet atzerago San Juan eta Zumaia, bigarren Ziabogan are eta estuago gauzak Getaria eta Ibaikaren artean. Denbora bera egin zuten bigarren Ziabogan, tostaz tosta biontziak, sekulako emozioa, tentsio ere ikaragarria, 4 minutu eta 45 segundo, bigarren Ziabogan, biontziek, 9 segundora, 3. tokirako lehia ere ederra San Juan eta Zumaiaren artean. Pare-parean biak, 3. luzean, Getariak berriz ere tartetxoa egin zuen eta ia batel bateko aldea ere lortu zuen. Getariak Ibaikarekiko, eta 4. luzean eman zioten buelta Errenteriarrek estropadari. Batel zuriarekin Getaria eta beltzez Errenteriarrak. Inork amore eman nahi ez, eta Ibaikak 3 estropada jokatuta bigarren bandera eskuratu zuen. 3. Ziabogan 7 minutu eta 11 segundo Getariak, esan bezala 2 segundora Ibaika, eta 3. tokirako lehia ere erabakita utzi zuen 3. luzean San Juanek. 13 segundora San Juandarrak 3. 17 Zumaiarrak 4. Azken luzea 4. Hasi bezalaxe estropada, alderik ez, Ibaika eta Getaria, Getaria eta Ibaikaren artean. Baina azken txampan
Ibaikak mendean hartu zuen Getariako batela. Besoetan eta zangoetan min galanta une horretan eta indartsuago izan ziren azken txanpan errenteriarrak. Ibaikak 9 minutu eta 43 segundo nekeak neke, pozarik eutsi ezinik errenteriarrak erabat jota getariarrak, baina lan bikaina eginda guztiek ere. 3. azkenik San Juan eta 4. Zumaia. Bikaina estropada, gero eta maila hobe ematen ari dira emakumezkoak. Euskadiko txapeldun Ibaika, Getaria, San Juan eta Zumaiaren aurretik. Iaz San Juanek Ibaikari 57 baino ez zizkion atera, eta iaz lortu ez zutena lortu dute aurten merezita gainera errenteriarrek. Guretzako gaurko eguna izugarrizkoa klubantzat, 3 domina urrezkoak eta 3 bandera, eta hoi, sekulakoa da. Gipuzkoako txapelketan Getariaren atzetik izan zineten, odolkiak ordainetan gaur irabazi duzue. Oso estropada ona eginda, dena eman da, gogorra benetan, baina azkenean frutu eman du. Bai, aurreko Gipuzkoakoan oso urduri atera ginean da, ez zitzaigun, estropa ingendun da hoxe, eta gaurkoan ja lasaiago oso estropa gogorra izan da, baina, polita. Oso pozik gaude, ze hoxe, izan da primerako estropada. Kostatu zaigu irabaztea, baina azkenen lortu dugu. Alde ederreko poza eramango duzu etxera, iaz hementxe bertan izan zen, zentesima batzuk tarteko San Juan aurretik izan zen, gaur alde ederreko irrifarra. Galtzeak beti amorro ematen du naiz eta estropada ona egin. Bai, lehengo urten ere gu pozik atea ginean, baina ezin da konparatu aurtengoakin, ezin da, así que oso egun polita, oso egun polita. Espainiako txapelketara bai, datorren astean? Bai, bagoaz. Eta? Ikusko dugu, ez dakigu oso ondo ez darean Galizia aldetik eta zenbuz dabiltza, gero hemengo aurkariak ere beti gogorrak dira, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. San Juan, San Pedro, Hondarribia zuen inguruan, eta Ibaika, errenteria. Olatan errenterian, batez ere emakumezkoetan, baina ikusten da beko mailetan ere ondo ari zaretela lanean, eta norbait ari da hor gogotik, tiraka. Bai, klub txikia geha, eta gure arten dakauna da goga hundila, eta hor lan asko egiten nahi da, eta gutxinaka emaitzak ematen nahi da, eta espero ezagun nola jarraitzea. Aurreko urtetan Getariarrak ez omen dian eskabilidozak batelia, baina aurten Gipuzkoako txapelketa iraz, eta gogu handitxak intorri gaunea, baina ez doz esanikan, bakarrikan Ibaikai zorionak eman, kriston estropa indua, guke kriston egin dugu, eta ez doz esanikan, mesi zuen. Guke mesi ginu, baina beak eraman du ikurriña, eta berriro zorionak behai. Bakarrak irabazten du, eta iaz ere oso gutxigatik ies egin ziren Ibaikakoei, zentesima batzugatik, gaur beste aldera izan dira kontua. Kirolos izaten da. Baina, dana ematen danean pena bestera bate hartzen da. Zaiateko gea, traineri eta lortzen, da besteik ez, zorionak berriro. Traineriletan beraz, gogo gehiagorekin. Gogo hemen ere bai, baina behar bada egokiagoa, ez da ontzia zuentzat eta gero batez ere trainerua. Bai, Getaiko neskak fama dakau neska hunditzako gala eta nik uste dut trainerilako arraunkera gehiago egokitzen dela igual gurea. Ja ziga trainerilako ligan, 2 estropa gola zutxeu, 2 irabazitxeu, eta oan horrei utziko dio. Trainera baino nire tio. Emakumezkoen txandak amaituta gizonezkoak uretara. Neskak otartekoak eskuan mutilei begira, urduritasunak alde batera utzi eta tripazorria baretzeko asmoarekin. Infantil mailakoak uretan. Eta federazio sarian, Ondarroa, Getaria, Arkote eta Kaiku urren ez urren. Bizkaiko 3 ontzi eta Gipuzkoako bakarra Getaria. Eta hain zuzen ere, Getariarrek hasieratik hartu zuten aurrea. 4. kaletik ondo eutsi zion Kaikuk aurreneko luzean Getariari, 1000 metro dituzte infantilek, ziaboga bakarra eta 2 luze beraz, baina 2. luzean Kaikuk behera egin zuen eta lanak ematekotan Arkotek eman zizkion Getariari. Azkenean, Getaria honena 4 minutu eta 52 segundo, federazio sarian eurak nagusi
Arkote bigarren, 4 segundo eskasera, Ondarroa laugarren, 4 erdira, eta Kaiku laugarren, 14 segundora. Infantil mailan, baina Euskadiko txapelketari dagokionez, Bizkaiko 2 ontzi eta Gipuzkoako beste 2 ontziren arteko lehia izan genuen. Lehenengo kaletik Deustu, bigarrenetik Tolosaldea, 3. kaletik Orio eta 4. kaletik Mundaka. 13-14 urteko mutikoak dira infantilak, iaz Deustuk irabazi zuen Euskadiko txapelketa eta iazkoa berretsi dute aurten deustuarrek. Ziaboga nolanahi ere, Tolosaldeak egin zuen denborarik onena 2 minutu eta 11 segundo. 2 segundora Deustu, 4 segundora Orio eta 6 laugarren Mundaka. Ziaboga bakarra esan bezala. Hor dira maniobra egiterakoan, bigarren kaletik Tolosaldea zertxoa eta aurretik, baina azkar zuzendu zuten batela deustuarrek eta bigarren luzean mendean hartu zituzten gipuzkoarrak, Tolosaldekoak. Ikusgarri estropada hau ere dena eman beharren izan ziren mutiko hauek. Orio ere etzen urruti, ez da Mundaka ere, 10 segundoren bueltan helmugaratu ziren 4 ontziak. Lehenengo kaletik Deustu, eman eta eman, apurka Tolosaldeari aurre hartu, eta azkenean segundo baten aldea izan zen 2 ontzi hauen artean. Animo faltarik etzen izan lehorretik, jende asko inguratu zen Legutiora, azken txampa Deustu Euskadiko txapeldun. Iaz bezalaxe, bigarren Tolosaldea segundo batera, 3. Orio segundo bat eta 60 eunenera, 4. Mundaka 10 segundora. Arraunak gora deustuarrek. Eta Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko deman, Gipuzkoa 3 eta 1 aurretik, emakumezkoen 3 estropadetan Gipuzkoarrak izan baitziren honenak, eta mutilen lehenengoan deustuarrak. Kadete mailako estropada dau, 1500 metro. 2 Ziaboga eta 3 itzuli irteera beraz. Beste aldean izaten dute, kanpoko balizetan. San Pedrotarra lehenengo kalean, Deustu bigarrenean, Itxasokoa 3. kaletik eta Orio 4. Euskadiko txapelketako lehian aritzerik ez zuten 4 ontzi beraz, baina maila honeko 4 ontzi eta ikuskizuna eman zuten. Gauzak estu lehenengo Ziabogan, Orio, Santurtzi eta San Pedrotarra pare-parean eta 2 segundora, urruti ez beraz, Deustu 4. tokian. San Pedrotarra dira hemengoak, Oriotarra gan bazterrekoak, eta Santurtziko Itxasoko amako batela 3. kaletik. 2. eta azken Ziaboga, San Pedrotarrak irudietan. San Pedrotarren denbora 4 minutu eta 52 segundo, baina segundo bat aurretik Itxasoko ama eta 3 aurretik Orio. Azken luzean ikusgarri Santurtziarrak Orio menderatzea lortu zuten eta Santurtziko Itxasoko amak irabazi zuen federazio saria. 2. Orio 4 segundo eta 40 eunenera, San Pedro 3. 4 segundo eta 76 eunenera, 26 eunen baino ez beraz, Orio eta San Pedrotarraren artean. Deustu zertxo bet atzerago, 6 segundo eta 26ra. Hor dira Deustuko kadete mailako mutilak. Eta txanda nagusian, Euskadiko txapelketako lehian, lehenengo kaletik Ibaika, 2. Tolosaldea, 3. Portugaleteko San Nikolas eta 4. kaletik Ondarroa. Iazko txapelduna Tolosaldea, aurten Gipuzkoako txapeldun Ibaika, Bizkaiko txapeldun Ondarroa. Baina Gipuzkoaren arteko lehia hasi eta buka. Tolosaldea eta Ibaika.
Lehenengo kaletik Tolosarrak, bigarren kaletik Errenteriarrak, Ziabogan, Ibaika zertxo baita aurretik. 2 minutu eta 18 segundo, Ondarroa bigarren, 3 segundora. Tolosaldea segundo batera bigarren. Eta San Nikolas laugarren tokian 5 segundora. Bigarren Ziabogan, Tolosaldea saiatu zen, Ibaikako batela harrapatzen, baina aldea zertxo baita areagotu egin zuen Ibaikako Iratxo batelak. 4 minutu eta 36 segundo. Ibaikak 2 gehiago Tolosaldeak. Eta 3. tokian batera San Nikolas eta Ondarroa 7 segundora. 3. luzean eutsi egin zieten Errenteriarrek Tolosaldekoen oldarraldiei eta gogor jota aldea bikoiztu egin zuten amaieran. Ibaika Euskadiko txapeldun, hemen lehen planoan Deustuko juvenil ontziko mutilak ageri dira eta balio bezate irudi hauek urrengo batean zer egin behar ez duten ikusteko. Ibaika beraz, Euskadiko txapeldun 5 segundora, Tolosaldea bigarren, 7 segundora, San Nikolas 3. eurentzat brontzezko domina, eta 7 segundora baita ere Ondarroa 4. 28 eunen San Nikolasen mesedetan brontzezko domina eskuratzeko. Pozik Ibaikakoak 3 bandera Errenteriara Euskadiko batel txapelketan historikoa. Arrauna gora, arro Ibaika taldeko Iratxo ontziko mutil gazteak. Juvenil mailan, Federazio sarian, San Pedro Tarra, Deustu, Zumaia eta Itsasoko Ama. Lehenengo kaletik 4. alaxe kokatuta. Lehenengo luzean San Pedro Tarrak eta Deustu pare-parean ziren, baina denborarik onena 4. kaletik Itsasoko Amak 2 minutu eta 2 segundo. 2 segundora San Pedro Tarra eta Deustu eta 3. Zumaia. Luzez luze, aldea areagotu egin zuen apurka Itsasoko Amak eta Federazio sarian eurak azkarrenak. Santurtzikoak 9 minutu eta 11 segundo. 4 segundora San Pedro Tarra bigarren, 5. Deustu 3. eta Zumaia 4. 22 segundora. Eta Euskadiko txapelketari dagokionez, Mundaka lehenengo kaletik, Getxo 2. kaletik, Kaiku 3. eta Ilunbe 4. kaletik. Bizkaiko 3 ontzi beraz, juveniletan, maila hauetan bizkaitarrek oso maila ona ematen dute urtez urte, eta batez ere irudietan duzuen ontziak, Mundakarrak, iaz segundo baten alde aterazion Mundakako Arraun elkarteak San Pedro Tarrari, baina aurten ez da kolorerik izan. Hasieratik aurrean, minutu eta 58 lehenengo Ziabogan, 3 segundora Ilunbe, 5. Kaiku, eta 8. Getxo Arraun elkartea. Lehorrean babesa izan zuten Mundakarrek. Mutil sendoak dira, maila honetan beti asmatzen dute Mundakarrek. Hainbat urtetan irabazi dute dagoeneko Euskadiko txapelketa. Bigarren Ziabogan, 4 minutu eta 18 segundo. Mundakak, Ilunbe bigarren 6 segundora, eta Ilunbek Kaikuri 3, eta beste 3 Kaikuk Getxori. Lehenengo tokia erabakita zegoen, okerrik ezean, kirolean askotan izaten dira ezbeharrak, eta behar bada uretako kiroletan gehiago, baina ez zuten okerrik egin Mundakakoek. 3. Ziabogan, alde bera, 6 segundo Mundakak Ilunberi. Ilunbek Kaikuri bat gehiago. 4 lehen 3 zituen, eta zertxo bat atzerago 4. tokian Getxo. Azken txampa Mundakak, Euskadiko txapeldun, iaz bezala leku berean, eta begira nola ospatu zuten garaipena. Mundakako mutilek 17-18 urteko mutilak dira,
juvenil mailakoak. Bigarren tokian Ilunbe, estu gauzak, hirugarrenean azkenean Kaiku, eta laugarren Getxo. Ikusgarri, Mundakako mutilak alde handiak lortu zituzten 12 segundo Ilunberi, 13 eta erdi pasatxo Kaikuri, 14 eta erdi eskas Getxo Arraun elkarteari. Senior mailako irudiak dirauek, proba nagusia, lehenengo kaletik San Juan, bigarren kaletik San Pedro Tarra, hirugarren kaletik Kaiku, eta laugarren kaletik Urdaibai, Bizkaiko txapeldun berriki Kaiku Urdaibairen aurretik, Gipuzkoako txapeldun San Pedro, baina sailkatze estropadan okerren bat izan zuen San Juanek eta ez zuen Gipuzkoako txapelketako leian sartzerik izan, Pasai Donibaneko ontziak, egungo txapelduna Urdaibai, azken 3 urteetan Urdaibaik irabazi du senior mailan bateletan Euskadiko txapelketa, eta lehenengo luzeko irudiak dira. Gogorra hasi zen San Juan, baita Kaiku ere, beste horren beste Urdaibai, zertxo baita atzerago, San Pedro ziabogan denborarik onena, San Juanek minutu eta 57 segundo. Segundo batera Kaiku, 2 segundora Urdaibai, 4 segundora San Pedro. Arestian esan bezala, 35. ekitaldia bete du aurten Euskadiko batel txapelketak, eta banderei dagokionez, berdinketa Bizkaia eta Gipuzkoaren artean. 17 Gipuzkoak, 17 Bizkaiak. Berdinketa hautsiko zuen estropada beraz honako hause zen, eta ezusteko ematen ari ziren San Juandarrak. Kaiku eta Urdaibairen arteko lehia espero zen, alaxe izan zen, baina muturra sartu zuen lehia horretan San Juanek. Bigarren ziabogan, San Juandarrek 4 minutu eta 16 segundo. Segundo batera, pare-parean Kaiku eta Urdaibai, eta 3 segundora denbora asko galdu gabe beraz, San Pedro Tarra, zertxo bait, errekuperatuta bigarren luzean. Hirugarren luzean, San Pedro Tarrek amore eman zuten, eta beste 3 ontzien artean, segundo baten aldea baino, etzen izan estropada guztian. San Juanek 2003an irabazi zuen azkenengoz Euskadiko txapelketa bateletan, 1982an Donibanekok beste bat irabazi zuen, beraz San Juandarrak klub bat izan edo bestea izan 2 aldiz izan dira Euskadiko txapeldun. Kaikuk 5 ditu, azkena 2000 urtean, eta Bermeok edo Urdaibaik 4, azken 3 jarraian. Hirugarren ziabogan, San Juanek 6 minutu eta 27 segundo. Kaikuk 1 gehiago, Urdaibaik 2 gehiago, eta atzerago San Pedro. 7 segundora. Luzea ikusgarria izan zen, arazotxoren bat izan zuen Kaikuk, uretako epailearen ontzia erdian geratu baitzen, mugitu ezinik. Antza denez, uneren batean Kaikukoak ere aurreratu ziren, baina azken txampa ikusgarria eginda, amaiera zoragarria, 3 ontzi hauen artean San Juan, bateloriarekin Kaikukoak, eta 4. kaletik Urdinez Urdaibaikoak. San Juanek irabazi zuen azkenik bandera. Urdaibaik oso entrenamendu gutxi egin ditu bateletan, 2 aste baino ez daramatza, zertxo bai gehiago agian Kaikuk, eta San Juandarrak ere ez dira askorik ibili. Iaz, Urdaibaik 32 eunen baino etzizkion atera Kaikuri, emozioa handia izan zen iaz, aurten zeresanik ez, 3 ontzi sartu baitziren leian. Azkenik, bandera San Juanek eskuratu zuen. 8 minutu 39 segundo eta 58 eunen, Kaiku 2. 40 eunenera, Urdaibai 3. 82 eunenera, San Pedro 4. 12 segundora. Bagen, akin batela desente ondo zebilera eta bai, etegea irabastea, albazan. Bueno, hasieratik mutur hartu Kaikukin batea, eta nahiz eta Urdaibai neko gertu ikusten nun, ez ginen olako astakilik egiten nahi, ez? Juten ginen gure ritmo kruzeron, eta ez zian juten. Orduan, hirugarren luzean ikusi dugu hor geneukala aukeran, eta botagia eta bukaeran hor justu-justuan, baina lortu dugu mantentzia. Sekulako estropada izan da, ikaragarria segundo batean, lehenengo 3 ontzia, San Pedro etzen urruti, baina zuen artekoa azkeneko txampa ikusgarria. Bai, polita, arrauniteko eta suportetik ikusteko bai. Eta, bueno, posta hundila, ze, bueno, herrintzako
urte batzu pasata gero eta Euskadiko txapelketa eramango dugu. Herriaren garrantzitsua eta zuretzat personalki ere bai, aldaketa asko aurten San Juanen, zu itzuli zara, eta bazirudien aldaketa horiekin behar bada San Juanek behera egingo zuela, oraindik trainerurako falta da, baina seinale ona dira. Bateletan irabazi egin duzu, trainerilek ere oso ondo dabiltza eta pentsatzen dut pozik egongo zarela. Bai, noski baietz eta batez mutilengatik, Aia apaltasunetik lanian, gutxikin disfrutatzen, eta etortzen dena, hor etorta dila eta honeako. Eta holako helburu berezilik gabe, ondo pasatzen entrenamendutan, eta gero, eguda etortzean, gora berak izango dira, etorriko diagun honak, egun txarrak, eta egon bargea prest, boiek frente iteko eta moduik onenian. Gerekin gaur, 2 segundu tartian egongo inela 3-4 bote, eta eskinean, ez dakizia bogetan ez gara infinibili eta atxean, eta eskinean 30 zentimati edo bigarren. Bigarren postua da, baina gero epaile batega seuki dugu mobidaren bat, eta igual hor egongo litzateke azkenengo 30 zentisimo ez da. Zer gertatu da ba? Ez dakit, haiek esan dabez motore aparatu zaiera, ez dakit, azkenean txartu ibili gara xeabogatik urten nostin, eta ikusi haiek aurri hartu dugutela bitxiratik, saiatu gara eta azkenean atxin. Hemen geundet danak, Urdaibai kaiku Urdaibai, eta xomorro, San Juan darra sartu dira. Benetan, goitzako be sorpresa ezin da. Gu be 3. ziagoan kaikuri begiragun gara, eta lehenko kalea behitu bez dugu egin, da iztutua maitu eta gero, nik uste dugu. Eurek ospatzen, hasi que, oie, zorionak, San Juan darri. Azken 3 urteetan zuek irabazi duzue, laugarren nahi zenuten, baina bakarrak irabazten du, hala ere. Izan da, segundo batean lehenengo 3 ontziak ikusteko, ederra, barruan, beste kontu bat izango zen. Bai, barrukoa ez da ingustukoa izan. Azkeneko luzean iztutu bil gara aurre hartzeko goguakin, baina sinizko izen da. Eta, ez da besterik. Datorren urtein zaituko gara ez da be. Datorren urtekoaren aurretik Espainiako txapelketa izango dute aste honetan bertan Galizian Moañan. San Juanan izango da kaiku ez eta kaikuren tokia Urdaibaik beteko du. 2 ontzik baitute Espainiako txapelketan parte hartzeko aukera lurraldeko. San Juan darren pozarekin utziko zaituztegu. Urren arte. Junior Jones zuen irudietan. Orain arte ere, Bose Bizarrak saio honen barruan, behin baino gehiagotan ikusi ahal izan duzuen boxealaria. Bere historialak hauxe dio, 30 irabaziak